Gaur gauean, ETV-ko galan, Vitoria 3 de marzo filma estreñatuko dute e, areto komertzeletara martxoan iritsiko den arren, ba, galara bertaratzen direnek, privilegioa izanen dute eta filma ikusteko aukera izanen dute. Eta filma horretako protagonista den Ameia Aberasturi daukago hemen. Ongiet horria, Ameia, zer moduz? Ezkerrik asko egunon, ondo, ondo. Ongi Urduri, urduri, urduri apurtze bat urduri, bai. Bai, pelikularen estrenaldea dela eta edo zurrun bilonek ekartzen duen guztiarekin. Ba, gauza bisek, ez da, alde batetik ia zelandan e, eh, pelikula, gauan bai? ikusiko dugu, ordo napurrat urduri. Eta besta alde batetik, ba, bai, atzetik, atzerat aurrera egun guztie, ba, bueno, apur bat urduri, bai. Gaur gauian ikusiko dute, ikusle batzuk izanen dute aukera, baina zuk ikusia dukaz aurretik? E, atzo gauian ikusi nahue, bai, eta? Bai, ba, oso ondo. Zerzentxazio? <laughs> ba, bueno, bai, urduritasuna horri ikusteaz, nire bai. ikusteaz, baina zentxazio oso ona, eh? oso, oso ona. bai, oso ona. Gustora, orduan, bai, emaitzarekin. Bai, bai, emaitzarekin oso gustora, bai. Gaur goizean prentxaurrekoa izan duzu, eh? Bai, Zer modu da prentxaurrekoa? Ba, oso ondo, oso ondo, bai. bai? ondo, arrera ondo, ondo, polita. oso arrera polita, bai, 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 oso ondo esan duzu gogotsu za, zaudela, e, nola sentitu edo nola sentitu zinen e, pelikula honetan parte hartuko zenula protagonista izan entzinela e, jakintzen nuenean? Bai, bueno, azteko ez nintzen espero, ez da, nahi nuen, ka, hainbat bai. izan ziren, baina nik ez dakit e, nuen espero, ez da, e, e, protagonista izango nintzenik, ordan alde batetik, ba... Ba, sorpresa bat, ez da? Zezaren espero zerbaita eta errepende bazara pelikula bateko protagonistie, ba, ba oso urduri, haber da gero ja, eh, irakurri nagoen gioie, da, Dai. bueno, a ber, zetaz doan pelikula, ez da gutxi gora bera kastinetan badak izu, baina ez da berdin, e, edo kastin bat, ez da? Hai. Gioi ba, arrituta gelitu nintzen, ba, zenik en, enekien ezer horreri buruz. Orduen, ba, e, ba, zer, zer gertatu zen, aitari galdetu nion, eta arduan, bai, nira ja kontatu zidan apuratu beto, gertakizun horiek, eta geratu nintzen, ba, hori harritu, eta ia guztelan ez dakik gunez, eh? ez institutoa. Claro, esan beharra dugu, mila bedratzen iruroita garren urtean kokatzen da pelikula, bai. gazteizen gertatutakoaren arabera, bai. orduan dokumentatu behar izan zenuen. nuen, zu jaio zinen. Hori da, hori da, hori da. Ori da, ori da. <laughs> Aitari lehenengo, baina gero dokumentazioan hori? Bueno, anori? gero bai, gero ja, e, pelikula aletik bai, dokumentala jarri, jarri dozku e, bai museo batera, bueno, osea, egon zan bai, nahiko dokumentazioa asko gontzien bai. Aurrelan bat izan bai, guztiz. Pertsonaia, nolako pertsonaia da zurea? Bai, e, nire pertsonaia begoina da, begoina da... Kasetari baten alaba? Bai, kasetari uh -huh. baten alaba da, eta andreño baten alaba. Bueno, uh -huh. bere amak e, etxean ematen ditu klaseak, ez da beraz andreino andreño, baina bai, bat irupizka bat ateratzeko etxean klaseak ematen ditu. Eta gero, bera begoina da e, amazortzi urteko neska bat, baina da oso ume bat da, oso inusentea da, uh -huh. oso alaia da, lotxatia bebai, apurtxu bat. Eta begoinari gertatzen dakona da, ba, maite minduko dela mutil batetaz, eta berantzat mutila da lehenengo, bere lehenengo gauza, ez da? Baina konturatzen da mutila honek asko dakiela ba, gertak izun inguruan, huelgan oso dago, eta alde batetik begoinari hori asko gustatzen zaio, base, ba, ze, ba egiten duenean, ez da, Ba, bai. da, jose ondo hitz egiten du, bai. duen, ze guapoa da, ze nagusia den. Eta orduan, klaro, berak esaten du ba, ba dokumentatu beharko naiz, edo honetan murgildu beharko naiz. Orduan zer gertatzen da, hasiera batean murgiltzen da mutilagatik, baina bai. gero ja konturatzen denean, e, ba, honen larrialdiaz, ba bera guztiz murgiltzen da. Eta azkenean mutila, bueno, mutia gutatzen <laughs> eh? da jo, baina lehentasuna horrein da. Bigarren da, hori da. Hori da. Osoan ki, grabaketak, eh, gazteizen bertan ere izan dira, bai. E suposatzen dut e, ze gertatutakoa gertatu e, gertatu zen guzti hori kontatzeko e, efektuak eta asko egon dira, e, jende pila bat behar izan duzu, e, nola joan ziren grabak eta guzti horiek bueno, niretzako placer bat izen zen, alde batetik pilo bat e, figurante eta pilo bat voluntario egon ziren, eskerrak hemendik eureri guzti hori, base eure parik esan izango posible, eta, bueno, eundaka eta eundaka pertsona torri ziren. Orduan, horregaz, ni oso gustora, base ja horre gore, eta imezte pertsona ikusi askenean right. momentu horretan sartzen zara. Bueno, gero ja zer esanik ez arropak, eta bueno. bueno, horre guztiak azkenean ba, ba, urte horietara eramaten zaitu guztiz. Orduan, ba, hor oso, oso gustora, oso ondo, eta gero, ba, bueno, Vitoria iria ebai da asko aldatu fizikoki, guk grabatu dugun tokietan, orduan ez da bez lan asko alde, horretatik eta nahiko erraza esan, ezta, e, urte horretan murgiltzea. Egia da, e, beste garai batera zela, esaten duzu estela asko aldatu, baina mm. mila deratzerunda irurogeita masei garren urtea, horrengo gazteiz ezta, ezta esta, esta, ez da, ordungoa, eta leku berezi aurkitu beharko ziren, leku claro. berezi hoietara jo duzu, eh? Claro, hori da, hori da. Ja, hori, ba, prebio, lan prebioa da, ez nik, nik ba, hartan enitzen horregon, hor. claro, lan handia da hor. Nei aldu nintzenean, baina Tokioiek ja, ba, erabakita zeuden, ezta? da? Egia da, ba, bai, e, azkenean, ba, horrentzako lan handia izan dela. Edo igual lehin dugu toki bat aurkitu eta azkina honetan grabatu basean bai. ikusten da gaur egungo farola bat eta ezin da farola hori kendu, edo kotxetako seinaleak, hori guztiak gara dapur bat, ba, saia izan dela alde horretatik, baina aktore moduan, ni guztora-guztora honaz. Eta zer moduz tiro artean? Uf, hor asko egon dira sua dela, bai, tiroketa dela. O, ba, gogoratzen az le, lehenengo tiroa. Osea, bueno, bai. ekin genuen escena bat, eh, manifestali basan, eta bai. eh, momentu bat, tiroak o sea, ba, tiroak, ba, zer ura da. ez da pum pum, ba, jentea bai. Orduan, ba, pur bat, hasi esplikaten baztenie, ahora, ba, tiro batzu botako ditu gora, ina, ah, bale, bale, <laughs> bale. Bueno, vamos, Entzun arte lehenengo Nire bihotza, nire bihotza benetako, benetako zarata, o sea, ah, hola, natural. To, natural guztiz, horrek or, zaratak naturala dietanak. ¿no? <laughs> bai, bai, sí, bai, nire adira, bai. Eh, Viktor Kabako daukagu zuzendaria. Bai. Zer moduz berarekin? Zer moduzko o. hartu emana izan duzu, elkarlan hori nola joan da? Placer bat, placer vai. bat, oso kizon tranquila da, pila bat empatiz, empatizatzen du vai. aktore guztiekin, asko daki be bai, asko daki, ordo azkenean ba ba, bueno, zer esanik ez, da, bueno, oso, oso ondo, oso, oso ondo. lan bat eskeniko onda. balizu? Uf, <laughs> segiduen, segiduen <laughs> bai, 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 bai. Azkenean eh, horrelako pelikula bat, memoriko, memoria historikoaren inguruko pelikula da, bai. eh, garrantzitsua iruitzen zaizu horrelako pelikulak eh, egitea? Bai. Bai, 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 guztiz, guztiz garrantziz iruditzen itzen zait. Lehen esan bezala, nik esnekien zer gertatu zen, orduan pelikula honen bitartez, ba, jendea igual kont, da, eta daki, dakitenek ba, oroituko dute, ez eurentzako bai omen aldi bat moduan da, orduan bani oso garrantzitsua da, bai pelikula hau, zein e, pelikula, mota honetako pelikulak ezta? da, bai. gaineran niko oso guztuko egitut, pelikula ondo ginda badago, bai. bai. Eta kasua hori da. Hori da, kasua hori da, kasua. <laughs> Oso, bai. pelikula honek ate gehiago zabalduko izkizu, amaia? Ba, espero nik bai, ez. Bueno, a ber, oraindik ez da estrenatu, ez da, ikusi, ikus dezaguna ber jenteak zer dion, baina nire ikus puntutik bai uste dut, bai. Eta orain, beste proiekturen batean bazabiltza? Hortxe, hortxe nago, igual proiektu batetan, baina ezin zerrezan orain dik. Hemen orain dik ezin eh? ditu gauzak, ez eh, es, lotu, orain, arte, es, lotu arte. Ez, lotu arte, oraindik, ez laster, jakingo dugu. Bueno, ba, onena, bai. orain momentu honetan pelikula honekin, eta dato zen edo etor daitezkeen guzti hoiekin, oh, Amaia. Jo, eskerrik asko. Eskerrik asko bihotze. Esker, bai.